Turraren historian hainbat izen azpimarratzekoak dira, tartean euskal herritar batzuena, ezta? Euskal herritar askorena, esango nukenik. Turraren historian 50 bat etapa irabazi dituzte euskal txirrendulariek eta 30 bat garaile edo badaude. Eta jende asko pentsatzen du Miguel Indurain dela turra irabazitako txirrendulari, euskal txirrendulari bakarra, baina ez da hala. Zorionez muga fisiko batzuk joan ziren, baina oraindik iparralde eta hegoaldeko muga psikologiko asko hortxe irauten dute. Eta turra irabazitzen lehendabiziko euskalduna iparraldeko izan zen. Goiela Pebi 1937an. Eta Indurainen ostean, bera da gainera turreko etapa gehien irabazitakoa. 8 irabazi zituen. Bera anaiak Guila Pebik ere etapak irabazi zituen. Baina nola ez, denetan goretsi beharrekoa Miguel Indurain da inora gozalatzen. 5 tur jarraian irabazi dituen pertsona bakarra dela erraten dute. Nola bizi izan zuen garaiura euskal gizarteak? Gure txikitasunean munduaren aurrean handi izateko aukera eman zigula. Eta uste dut neurri handi batean gaur egun txirrendularitzak bizi duen masifikazioa ere orduan hasi zela. Txirrendulari zale etzen ere errepide bazterrera eraman zuen eta nik uste dut alako harrotasun aro bat bizi arazi izan zigula Miguel Indurain handia. Zuk nola bizi izan zenuen pertsonalki garai hori? Zerbait azpimarratzeko den, zer azpimarratuko zenuke? Miguel Indurain goresten dut. Txirrendulari izan zelako, are eta gehiago bera ezagutzeko aukera izan nuelako eta berak dituen balorengatik, baina profesionalki Miguel Indurainen kontra nengoen. Kontra egiten zion haietako bat Toni Rominger taldekide izan nuelako. Garaiura pelotoitik bizi izan nuen eta halako zapore gazi gozo batekin. Baina bera uzkaldu edo menderatzeko ahaleginak egin genituen garaia. Ez genuen lortu. Badugu Euskal Herrian 3 tur irabazi dituen bertze txirrindulari bat ere, Joane Somarriba. Txirrindulari gernikarrak 2000 urtean, 2001an eta 2003an jantzi zuen Grand Boucle edota emakumezkoen turreko elastiko horia. Frantziako turrean gizonezkoak bakarrik ikusten ditugu. Baina bada, emakumeen turra deritzona, Grand Boucle. Eta euskaldunok ere eman duguan zerresana. Joane Somarribak 3 aldiz irabazi du. Niretzako turra beti oso berezia izan da. Gogoratzen naiz 14 urte nituela, turra ikustera joan nintzela, orduan emakumeak eta gizonak batera egiten zuten, eta Pirinetako etapa horretan, liluratuta gelditu nintzen Maria Canis, Jani Longo, horrelako txirrindulari hainonak ikustean. Eta nik beti esaten dut, nire egunik zoriontsuena bizikleta baten gainean, izen zala turra Bilbon hasi zen egunean, ez da?